Zuaitzen artean galdurik begiradan bizi-bizirik Iaik errepide dira aintzina noa, pausoz pauso Izarrek puntuz puntu osatzen dituzten marrazki eixo Ez digute erraiten zer izan behar dugun tazirez Ametslariek argibidean Baizik ez dute erakusten Sinetsi nahi dugu Ez gire irakiago Itoko besteen eranetan Dena berriz irakitzea posible dela Paperezko igazkinekin egiten genuen bezala Gure dogmen gustu saminak itotzen gintuen barnetik Malkoak irrizik esten ikasten ginuen bitartean Gizonek ez duten igar egiten duntasunaren lema Oiukatzen ginuen denen askatasuna lurperatzean